Kaixo, ni Markel naiz eta Julio Berrero Viaje al Centro Tierra gomendatzen dut. Liburu honetan, Lidenbrock profesorea, geologo morrotu bat, aurkitzen du paper batean lurra hutsa dagoela. Eta horregatik, joten da Islandiara bide bat topatzera, nun eramango du mundu huts horrera. Eta harekin bere hilo bajungo da Axel. Mundu hortan abentura izugarriak pasako dituzte, eta horregatik gomendatzen dizue liburu hau. Abenturaz josia dago. Hala ere, hasiera batean astuna egin daiteke, berezitu irakurtzea 150. Orrialde arte. Hortik aurrera oso divertigarria da eta merezitu irakurtzea. Ni asko gustatu zitzaidan eta gomendatzen dizue Julio Berreren Viaje al Centro Tierra.